Gaurkoan kamera aurrean Julen Urtsegi eta Julene Iraola dauzkagu eta datozen minutuetan Wayback izeneko proiektua aurkeztuko digute, beraz, azalpenetan gehiegi luzatu gabe bikote jakin nahiko genuke lehenik eta behin nolatan erabaki zenuten Wayback izeneko proiektua hau hastea. Orain dela 2 urte gutxi gora bera, biok geunden bizitzako momentu batean nahi genuen pixka aldatu. Nik karrera bukatu nuen eta Julen bere lanian ez zegoen oso konten eta gainera jasangarritasuna oso presente geneukan gure egunerokotasunean. Eta, beste aldetik niri beti moda asko gustatu zait, hasi moda eta jasangarritasuna bateratzen, Wayback proiekt sortu zen. Horixe da, proiektua hau hasi zenutenean, bakoitza bere bidetik zebilen, baina ez dakit, imaginatzen dut, hasiera horretan hainbat zailtasun topatuko zenituztela ez, izan ere sektore honetan ez zineten adituak edo horretikan arituak. Argi genuen, sektore honetan sartzeko lehenengo pausua izan barzela formakuntza. Eta hor izan zen Julenek aurkeztu zidanean moda eta enprendimentua bateratzen zituen kurtso bat. Hau ikusita, hasi ginen kurtso honetan formazioa jasotzen eta horri esker lortu genuen modaren industria bere orokortasunean ezagutzea. Eta horri esker lehenengo pausuak ematea bastante erresiagoa izan zen, nahiz eta bere zerak eduki. Eta aipatutakoarekin jendea jada imaginatuko du, Wayback proiektuak moda eta jasangarritasuna uztartzen dituen proiektua dela, baina konta idazue, ezagutzen ez duten ontzat, zertan datza proiektua? Jasangarritasunari dagokionez, oso garrantzitsua da guretzat produkzio lokala egitea, eta horregatik egiten ditugu Donostin eta Irun artean. Gero ere Bartzelonan probedore batzuk ditugu, baina produkzioa hemen egiten da, eta ere materialak oso garrantzitsuak dira. Momentuz bakarrik kotoi organikoa erabiltzen dugu, eta tinte naturalak, baina irekiak gaude beste material batzuk erabiltzeari aurrerago. Eta gero ere sare sozialetan saiatzen gara divulgazio pixka bat egitea, bideo eta argazkien bitartez, eta hori, kontzientziatzea ere oso garrantzitsua da guretzat. Eta bideo horri jarraituz, konta iguzu ez, zelako produktuak eskaintzen dituzu edo zelako produktuekin lan egiten duzu? Momentuz, lehenengo kolekzioa osatzen zuten 3 kamiseta eta short galtza motz bat. Eta bigarren kolekzio honek ditu bi jertxe, bat kaputxekin eta bestea kaputxe gabe hemen Julen eta biok daramagunak. Eta bakoitza kolore ezberdinetan atera ditugu, tinte naturalekin eta saiatzen diseinu aldetik ere bion gustuak representatzen. Okerrez banago, 2021 urtean hasi zenuten proiektu berri hau, ez dakit ze nolako iritziak topatu zenituzten zuen inguruan edo zuen ezagunen artean proiektu hau martxan jarri bartzen utela jakinarazi zenutenean. Egia esan oso harrera ona izan zuen, gure familian asko motibatu gaituzte beti eta gure lagunen artean ere oso harrera ona izan zuen eta ondo orokorrean, bai. Proiektua gauzatu aurretik ere, imaginatzen dut, ikerketa lan handia egin behar izan duzutela, bide jasangarri horiek topatzeko ez, arropa jasangarria ekoiztu ahal izateko bideak topatzeko, ez dakit erresa ote den hori lortzea. Lehen aipatutako lehenengo kurtso hau egiteaz gain, beste kurtso batean ere formatu ginen, zehazki moda jasangarriak eduki behar ditun pautak ezagutzeko. Eta, egia da material jasangarriak eskura daudela, prezio aldetik garestiagoak direla, baino eskuratzeko errexak direla, baina nik uste gehien kostatu zitzaiguna dela produkzioa ahalik eta gertuen egitea. Ze hortarako, ate asko jo behar dira, tailer batzuk minimo altuak eskatzen dituzte, eta
gure tamainako marka batekin lan egin nahi duen enpresa lokal bat aurkitza kostatu zuen. Eta esandako guztiarekin esan dezakegu, Wayback proiektua arropa marka bat izateaz haratago, bizi estilo edo filosofia bat badela ere, ez? Hori da, bai, guk saiatzen gera, gure egunerokotasunean gauzak alden jasangarrien egitea, beti ditugu imperfekzioak, osea, guri gustatzen zaigu esatea, jasangarritasuna ez dela perfektua izan behar, azkenean bakoitzak duen prozesu bat dela, ez? Eta gutxinaka beti daudela gauzak hobetzeko, eta inpaktua beti murriztu daiteke zerbait, orduan, orain Wayback dagoen prozesuan, gure hurrengo pausoak izan behar dira, neurtzea zein den inpaktua hau, geroz eta gehiago murriztu ahal izateko. Horixe galdetu behar nizuen, ez dakit benetan jendea kontzientea alde modaren industriak sortzen duen kutsaduraz edo. Pertsona desberdinak daude, batzuk daude oso kontzientzatuta, beste batzuk ez dakite, gero kontzienteaz izateaz gain, gero egin behar duzu, ez? Osea, kontzientziatuta egon zaitezke, baina gero ezer ez egin, ez? Eta, gure ingurunean zuk esango zenuke. Denetarik topatzugu. Jendea ez ezagutzen dula, industria honek atzean daraman alde ilun hori, eta beste batzuk, guri esker eta beste marka jasangarri esker, ulertu dula, aldaketa hau beharrezkoa dela. Eta esan dezakegu, ja proiektua hasia dagoela, eta beraz momentu honetan proiektu hori ezagutarazteko fasean zaudetela, ez da? Hori da, horretarako oso garrantzitsuak dira guretzak sare sozialak, azkenean gaur egun jende guztiak erabiltzen ditu, eta horretarako ere presentzialki saiatzen gera egoten, feria desberdinetan. Eta ingurumenarekiko errespetu hori prozesu osoan zehar mantentzen duzu, ez bakarrik arroparen ekoizpenean, baizik eta banaketan edo pakainean edo arroparen prozesuak daraman atal guztietan, ez? Bai, guretzat beharrezkoa da, produkzio katak dazkan puntu bakoitzean, dakagun inpaktua murriztea, orduan. Lehenengo, algodoia, kotoia ekoizten den lehenengo prozesutik pertsonari paketa iristen zaion azkeneko etapa ontaraino saiatzen gara ahalik eta jasangarrien izaten. Eta slow fashionaren kontzeptu hau zabaltzerakoan edo praktikara eramatekoan, ez dakit aukerarik ematen aldun benetan bestelako modak eskaintzen dituen prezio merkeekin lehiatzeko, ez? Azkenean azaldu duzuen bezala kontuan gauza asko izan behar dira eta ez dakit horrek prezio merkeak mantentzeko aukerarik ematen duen. Azkenean hau beti esaten digute, ikusterakoan prezioa beti pentsatzen dute, pixkat garestia da, ez da? Baina, baloratu behar da prezio horrek zer esan nahi duen, ez da? Nun egina dago, ze materialekin guk azkenean badakigu ze guk egiten dugu, ez? Baina, igual pertsonek kanpotik ikusita ez dakite zer dagoen prozesu guztiaren atzean. Eta, guk uste dugu, guk ez garela garestiak, baizik eta beste markak ezainetikoak, igual merkegiak direla. Eta konta iguzuen, non eta nola erosi daitezke zuen produktuak? Printzipioz, gure produktu guztiak web orrialdean ikusi daitezke eta erosi daitezke, eta saiatuko gara urtean zehar ahalik eta azoka gehienetara hurbiltzen presentzialki ere arropak ikutu, jantzi eta ikusteko. Primeran bikote eta elkarrizketarekin amaitzeko konta idazue, zeintzuk dira zuen etorkizuneko erronkak? Ahalik eta gehien ezagutaraztea gure marka, jendeak ulertzea ere
zer esan nahi duen arropa jasangarria, zergatik ditugun jarritako prezioak, eta kontzientzazio lana, nik uste. Bueno, eta ere kolekzio berriak ateratzea, ze hori ez da erraza, baina hori daukagu egiteko. Primeran bikote besterik gabe, mila esker proiektu interesgarria hau gurera hurbiltzeagatik eta zorte hon. Mila esker.